Arratsalde on danoi. 2024ko uztaileko 18ko ohiko bilkurei emango dixegu hasieria. Berez, datorren asteko osteguna izango litzake hileko azkenengo osteguna, baina jai eguna danez, astebete aurreatu deu, eta ohiko izaeriakin jarraitzen deu plenuak. Gai zerrendan, 7 puntu ditugu, aurreko akta onartzia, hala badagokixo. Bigarrenean, udaleko erabakita kudeaketaren berri ematea, 2024ko ekaineko alkate hirigintza eta ongizate alorretako ebazpenak, eta udal jardueraren kudeaketarako beste zenbait egintza. 3. puntuan, zinegotzi baten kargu hartzia, 4. 2023ko ekitaldiko kontu orokorra, 5. 2024ko ekitaldiko 3. aurrekontu aldaketa kreditu gehigarriak, 6. Udal enplegatuen ordainsarien igoera, 4/2024 errege dekretu legeko 6. artikulua, eta azkena erregu galderak. Hasiko ge orduan lehenengo puntuakin, juntzan hileko aktiai buruz batek zehose. Ez? Aurre orduan, onartuta gelditzen da. Bigarrenean, ekaineko alkate hirigintza eta ongizateko ebazpenak, alkate ebazpen zerrendan dakau, 230-tikan 279. Hirigintza alorreko ebazpenetan 230-tikan 230-garrenean, eta ongizateko ebazpenetan 213-tikan 232. Inok, zehose, honi buruz, ez da ere. Aurrea ba. Punto berdinean, udal jardueraren kudeaketako beste zenbait egintza. Saioan, zehose, ez? Ni bakarrikan, atzalde ondan hoi, bakarrikan zatia, malenak dakagula gainean, asteburu hontan hasikoria ja aurretikan zarata pixkatein deuen malen jaixak. Etxietan akazue osatu dugun programa bat ekintza ezberdinekin, herritxar kolektibo ezberdinei zuzendutakoa dana, eta garrikan eskatu nahi duguna da, jai honetan ondo pasatzeko eta gozatzeko elkar errespetatzia, eta elkar zaintzia. Danon eskura boalako, danon guztoko jaixak izatia. Eta azpimarratu nahi etere bai, mutrikuk ez doala onartuko, inongo eraso matxistarik, arrazistarik, homofoborik eta transfoborik. Beraz, bakarrikan esan, ondo pasatzeko malen jaixak, eta gora mutriku. Listo. Beste inok, izez? Ondo zai da. Aurre orduan, 3. puntuan zinegotzi baten kargu hartzia. Ondala 2 hilabete ane urkirik utzi zoan bere kargua, eta gaur intza bazterretxea hasiko da gurekin lanian. Eta, Joseba, zeuk ez da? Bai, saso bat karentzia da, hauteskunde batzorde zentraletik, gintzak aurkeztu bateragarritasun eta ondarrari aitorpenak, ez da konflikto irizterik ikusi, beraz, kargu hartzeko zin egitea. Zin egiten duzu edo hitza ematen duzu zure kontzientziaren eta ohorearen izenean zinegotzi karguak sortuko dizkizun betebeharrak zintzoki beteko dituzula indarrean dagoen ordenamendu juridikoari leial izan da? Bai, legea induz hitza ematen dut. Txalo bat, ez? Ozer, hori. Animo gintza eta eskerrik asko, tortziarren taldea. Aurrea, 4. puntua, 2023ko ekitaldiko kontu orokorra. Ekaineko 12ko ogazon batzordean aurkeztu zen kontu hartzailean txostena, batzordetikan pasa ondoren 15 egun egun bihar da jende aurrean, batek alegazioan bato baldin badaka etxeko, alegazioik ez da egon, jundan aste artean berriz ogazun batzordetikan pasatu zen, eta prozedurak esaten dugu, plenuan onartu bihar dela. Orduan, hori txosten hori dakau. Ez gehaziko txostena azaltzen, nahiko luzia da, intensua da eta
baina, bueno, danok dakau txosten eskura. Baten batek zehose esateko, ez, inok ez. Bueno, bozketa ingo dugu orduan. 2023 ekitaldiko kontu orokorren aldeko bozkak. Hau batez, onartuta. Bosgarren puntua, 2024 ekitaldiko 3. aurrekontu aldaketa, kreditu gehigarria. Bale, bueno, hemen dakau, gure asmoa da gerakinetatikan diru kopuru bat ekartzia, 3 lerro desberdinetan jarriko deuna. Bai, lehenengo lerrua, bueno, lerro bat, izango da Almirante Gaztaine eta Otoxuneko parkia berrizteko, aurrekontutan badakauz 50.000 euro jarritxa, baina bueno, ikusi dugu esleipena ateatzeko diru geixo biako dela, eta beste 60.000 euro ekartzeko asmoa da guria. Beste lerrua izango litzake Beko plazia, badakizuen Merkatu plaza berriztu dela, behakin batea Beko plazia baitxa, baina horrek ekarri dugu baitxa Beko plazako barruko eremua, igogailu eremua berriztia, impermeabilizatuen behar izan da, eta bixen bitxartian, dana txukundu da, argiterixa ere aldatu da, eta horrek suposatzen dugu 75.000 euroko gainkostu bat. Ordan hori izango litzake bigarrena. Eta 3. atxitxin aldapa berriztia, urtetan herritxarrai zordixeun obra bada, eta aurre ikusten dira 270.000 euro, hor obria izango da gehien bat, eskaietak berriztia, aldapa osua berriztia baitxa, goitxi bera, arlauza jartzia, adokindana moitzuko dia, izango da goitxikan, goitxi beratikan Beko plaza arte, eta irizgarri jarriko da aldan neurrixen beti ere kontutan eukitza aldapak ditugula, eta barruko estolderixa dana, euri urena, fekalena, argiterixa, telefonixa, eta holako dana berriztuko da. Orduan, horixe, 270.000 euro ekartzia proposatzen dugu. Da horretxe dira 3 lerroak. Baldin badakazu zehoz... Bai, guk esan, alde goza, ados gozela, proposatzen den 3 aldaketa hauekin. Gaztain eta parkia, egisa daia urte batzuk badakala. Neu gazte zinegotzen nintzala ipinitzakoa da, indala 21 urte, Tubo Park. Baina anekdota bat badak, ez dakit, pleno kontatzea tokatzen da, baina. Josefina Zubizarreta udaletxeko langileak, orduan bere alaba goia, neskako ezagutzen dudan okzein dan, eta orduan ume txiki bizia zen, eta udaletxean karta bat idatzi zian, esaten mutrikun, Donostian da zuzen bezalako tobogan tubo horrek ez gondun ipini behar. Eta hortikan ipini gendu tobogan tubo, eta urte batzu badaka, nik uste tokatzen dela berritzia, eta, zimaz. Ondo, ikusten deula. Azkenien parkea handi bada, eta, gauza horrek kostatzen dira, uste baino geixo beti. Beko plazako ere ondo ikusten dugu, azkenien obra bat indanean, gauza batek besti eskatu dugu, eta, bustu ezana baino gauza geixo inbertsan dira, obra geixenetan gertatzen den bezala, eta, merezi zoan ikuste dut hori, ambulatu iso zarren azpi inguru hori etxi ere. Eta gero, txitxin jeitxiera hori, benetan postutzen gara, zeba honekin gabiltz urte asko, urtero aurrekontutan insistitzen hau eskatuz, oso egora txarrien dozelako eskeita horrek, eta gu beti izaten gendun, urtero izaten gendun, herritxarrak, eta nik kuadriakoak eta ingurukoak, eta beti izaten zigun, zela leike eskeita honek egoera hontan eukiez, oso gaztauta doz, oso egora txarrian doz. Zaiatu ginen guen dela legealdire hori etxe, baina gora bera desberdinak, iritzi desberdinak zuzen, mundu guztiak esan ikusten biharra, edo ez dakit, hor zelako proiektuak bultzatu nahi zian, azkenean postutzen gara behingoz eskeita honek eta kalea bere osotasunean berritxuko dalako, hau da guk aurtengo aurrekontuak onartzeko egin gendun proposamenetako bat, eta honekin batea, azte honetan ere jakin dugu beste ekimen batzuk ere ja martxan jarri diala, guk aurrekontuak onartzeko egin gendun proposamenetakoak, bada 80 urtetik gorako pertsonen etxietan zu detektagailoa jartzea, ke detektagailoak, zutiak eta olakoak eta prebenitzeko, egainaneko frontoian estaldura ere ikusite urjantzia, ez leitu dela, eta hilabete gutxetan ja hori realitate izango dela, inbeste urtean bueltaka gabiltzen proiektu hori.
bueno, udasasoirako hondartzako zerbitzuak eta hobetzeko eskatu gendun, zila gordetzeko lekua, komunak, eta bueno, horre india ekintza batzuk, eta bueno, horrekin ere posigoz. Eta, gaztainetako igogailu ere hori badejoaia bukatzen do, Jose Maria Altibarrekoa, eta hori dela urte batzuk eskatu gendun bigarren fazia bintzat gutxienez proiektu etxeko, musika eskolatikan gaztainetako parkina, eta hori ere indezu, eta datorren urtean ja obra hori etxeko asmoa do, eta hori ere irutzako oso importantia dela, irizgarratu zenuan aurre pausok emateko. Hemen gelditzen zakuna pixkat pendiente da, ambulatoixoko irizgarritasuna hobetzeko azterketa bat eitxia, badaki guztala proposamen gauza erraza, soluzio errazik ez dakala, bere momentu platate gondun parkin barrutikan edo igogailua jartzia, igual ez da igual soluziorik egokizena, parkin bat gurutzatu beharra igogailu bat hartzeko, baina, behintzat estudizio bat eitxia, alternatiba desberdinak ikusteko, edo hori guretzako importantia da, konpromiso hartu zeuden dut, espero dugu, aurten hori ere ingo dezuela, ze hori litzango pixkat gelditzen dana, baina, gu behintzat aldaketa honekin adoz, eta ez diz. Bai, gure partetik aukeratutako 3 proiektu honek bai, gure babesa, hauei, ongi ikusten ditugu. Honekin, nahiko genuke behar bada, aipatu, gerakinetatik hartzen dugula diru hori, igual da momentua bai, hemendik aurrea, igual uda pasatzen denean, gerakinei buelta bat emateko, ikusteko etorkizunari, nik uste dut hainkada handi bat egin digula, eta orduan, horri begira, gain begire da bat, ze nolako jasangarritasuna dakan, eta ze egin daiteken, urrengo erronka bezala. Gu bai, bere momentuan aurrekontutan planteatu ginen gauz batzuk, eta gustatuko litzaigu bai, bai honek epatuen bezala, danoi gustatzezako, ez? Ez, baina, adibidez, Saturarango bernaturalizazioa, hori, hemen gutxi gora bera uste dut adostasun bat zagoela, pixkate pausoak emateko hor, eta mi joan inguruan badakitz ez da udalontan esku, eta ondarako proiektu batzuk, dauzkaguk ere, baina, hori da gure hausnarketa. Gerakina, honekin bebai beste 250.000 euro doaz, eta, pixkat, zaindu dezagun bebai, ze etorkizunaren bermea hortik etorriko da. Hori. Bai, Jon, komentatzea, Gaztainetako igogailua aurten hasiko deula, diru laguntzeta aurkeztu zen eta azaroak 15-ako hasitza egon bihar dago berria. Orduan horrekin ere espabilau bihar gea. Bai, eta bestiakin ere hasitzagoz pixkat, ikusten ia zen leiken igogailu horrekin, nundi jun leiken, bai. Paso batzuk eman ditugu. Eta, ini espero zeure gauza batzuk ere iraietik aurrea bintzat ateatzea. Bale. Seigarren puntuakin jarraitzuko deu. Barkau. Batzuetan. 2024 ekitaldiko 3. aurrekontu aldaketa, kreditu gehigarrien aldeko bozkak. Hau batez, dagoen bai, 6. Udal enplegatuen ordainsarien igoera, 4/2024ko errege dekretu legeko 6. artikulua. Beste gabe, beak esaten doan bezala, dekretu bat, errege dekretu bat doa, eta eudelen gomendizua jarraitzu, zeuneko 2ko igoera bat proposatzen da, eta horixe da ekartzen deuna onartzeko plenoa. Ez, eudelen, alderdi guztiak adostatutako neurri bada, osake, betitzen duen bezala, eudeletik etortzen zakuna, ontzat ematen dugu. Bai, gure aldetikan berdina, bai, aldetikan datornez, onartzen dugu, eta... Udal enplegatuen ordainsarien igoeraren aldeko bozkak. Hau batez, hau ere. Eta azkenengo puntua, erregu galderak, baten batek zehose baldin badaka. Mikroa. Bai, barkatu, eskarrik asko. Bai, 3 gauzatxo dakate. Lehenengo izan zen, aste honetan hirigintza batzordean aipatu genituen, gainetikan, lehenengo zen Asiaga eremuai buruzkoak, hain zuzen ere,
azkeak aipatea astu zat, justo hain dela 2 minutu, aipatu dutenean, guk aldarrikatzen dugun puntu bat dela parkea bertan egotea, baina honek ez daka honekin lotura zuzena. Baizik eta Azkeago eremuan orain udala dago urbanizazio proiektu bat ateratzeko, lantzeko, onartzeko tramitazioan. Orduan, hor Mutriku Naturtaldeak alegazio batzuk burutu zituen pasaden 2023ko ekainean, eta eskari bat izango zen, jasotzea. Uste dugu ezinbestekoa dela jasotzea onarmena eman aurretik. Gero ez nahi hasiko hausnartzen inguru horri buruz. Bigarren puntua, baita ere, hirigintza batzordean, aipatu ginen, egon ginen hizketan, Egainako estalki proiektuaren inguruan, ideia daramagu, Jonek aipatu eta zuek, aipatu zuten bezala, urte asko daramagu proiektu honi bueltak ematen, eta azkenik ematen du aurrera egingo duela, eta gure galdera izan zen batzordean, eta hemen berresten dugu, dela tramitazioa emergentziazko prozedura batekin. Hausnarketa bat izango zen, honelako tramitazioak potoloak ekiditen saiatzeko. Batez ere, proiektuak potoloak badira. Zergatik, gure ikuspuntutikan, eta ez dakagu ezagupen tekniko oso handia, baina ez da berdin, tramitazio bat ez da berdina ohiko baldin bada, edo emergentziaz tratatzen bada. Eta orduan gu nahi deguna, batez ere, olako proiektu potoloetan, mintzat, berme guztiak, udala, gai izatea, berme guztiak eskaintzeko, bai proiektuari begira, bai aurkezten diazen jendia begira, eta bai herritarrei begira. Orduan, hori izango zen gure bigarrengo hausnarketa, hirigintza batzordean aipatu ginena. Eta azkena da, hau da, katetxeko eraikina, oin eraizten daudela, behar bada, zuei ere igual, okurritu zaizue, hor sortuko den espazioari buruz, hor mirador bat edo planteatzen da, gure partetik behar bada igual izan alda memoriaren inguruko jarduera bat, egitasmo bat bertan burutzea. Kontuan eukitza zer dakagun hortikan biztan, gauz hori lantzeko. Bai, Azkiagakoa, beste egunean batzordean esan zen duen alegazioak zakazuela aurkeztuta, nik neuk ez nakan oain arte ez ditut ikusi alegazioak eta Rafak bisaluzian, egisa da handikan ez ditutela irakurri, ez dut hartu astirik hortako eta ez dira bi horri, inprimatuta dakator, karpeta baten sartuta naturtaldien alegazioak eta hartzen duten astixa irakurtzeko malen aurretik, hau da bixarro etzi, eta landuko dugu gaixa. Gero, Egainaneko estalkixa, urgentziaz, okerrezpanabil, hor hemen Eusko Jaurlaritzako ingurumen sailak hori da, ez da, asuntua. Deskutsatzeko epe bat eman zoan, horre atzeratu ginen, berriz luzapen bat eskatu zoan, baina bai urrirako lan hori egin da egon behar da. Eta orduan hortikan urgentzia, baina bai, hobedana lasaixo egin. Baina hangoan ikusi gara pixkat batzpane hola egin dugu. Eta katetxekoa, jungo geha lan zen. Ikusiko dugu, hor, miradora uste dela, ez? Diputazioak hor aurre ikusitza dakana, eta jungo geha lan zen, ze adostasun eta algean nahi hau danon artian. Bai. Inigo, azkenengoko hirigintzako batzordean Azkiagako proiektua mahai gainean jarri zen. Urte askotako proiektua da, eta ezin aurre egin da. Pentsaten genduen bertan berak geldituko zala, eta gerokuak, eta gero plan barrixian, igual beste azterketa bat egin da, eta hori. Klaro, itxuraz, hor dabiz, prisaka ero danala, ez? Ara uzuzu daixuk, arranka aurretikan, udalak baraki, eta ez hori bakarrik, zino, danok daka hori sentimentu bat, leko berdegune bat dana, eta izango litxakena, ez, denontzako ona, baina, hori lehenbe baloraten genduen, maigainin hor dakau, baina, klaro, eurak lege barruan hor dabiz, eta udalak ero, engenke aldauna. Horretakarrena da, kosto bat.
hori beti ebiliruna, eta, claro, guk ezin eki askotan frena holan ez, legia markatzen daute, baina, bueno, bentsat jarraitzuko ero, bentsat asuntua ez. Beste inok, zeo zer esateko? Ez? Bueno, ba, honen beste orduan, gaurko plenua amaitzen deu, ondo pasau danok malenak, saiatu deskonektatzen, eta askotan esaten da bezala,